amaika.eus atarian. Bizkaia egiten. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen hamaika alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Amaika egin. Astelehenarekin abiatu du Bizkaiko metalgintzak astebeteko greba lanuztea deitu dute Laben, Comisiones Obrerasen eta UGTren arabera Bizkaiko metalgintzako grebak 85%ko jarraipena izan du goizeko txandan. Hain zuzen ere, azken negoziazioak huts egin ondoren grebarako deia egin zuten joan zen ostiralean Bizkaiko metalgintzan. Sindikatuek ez zuten onartu enpresaburuen azken proposamena. Hala patronalak salatu du Comisiones Obrerasek, Labek eta UGTek ez dutela Bizkaian onartu nahi Araban sinatu zuten ituna hobetzen duen eskaintza. Berez, bi deialdi daude lan hitzarmenaren negoziazioan bi taldetan banatu direlako sindikatuak. Batetik, ELA ordezkarien 40%rekin eta bestetik Comisiones Obreras, Lab eta UGT 49%rekin. Gabon, azaroa greba deialdiz gainezka amaituko da. Bizkaiko metalgintzako piketeen goiza Trapagaranen hasi da produktos tubularesen eta ez da langilerik sartu lantegira. Ondoren piketea Amazonek alboan duen biltegira mugitu da. Izan ere, bertako langileek ere greba eguna izan dute gaur Cyber Monday ezaguna den astelehen honetan. Gabonen aurretik internet bidez erosketak egiteko eguna apropos gisa saltzen dute eskaerak aurreratzeko eta horren bidez Eguberriak hurbildu halako atzerapenak eragozteko. Amazonek Trapagaranen duen banaketa zentroko langileek 24 orduko greba antolatu dute. En primer lugar, para denunciar que la empresa, el rechazo absoluto de la empresa a cualquier tipo de negociación. No sé quién se entra a negociar con nosotros sin absolutamente ninguna mejora. Para reivindicar también un convenio propio de centro para Amazon Trapagarán, un convenio de centro que se adapte a la realidad y a las características de una actuación logística como la nuestra. Y en todos los sentidos, en el tema salarial, respecto a jornadas, categorías profesionales, turnos, descansos, etcétera, etcétera. Cyber Monday eguna baliatuz Amazoneko langileek egin bezala, Correosen ere greba eguna izan da gaurkoa. Sindikatuek salatu dute Correoseko plantillaren lanbaldintzek okerrera egin dutela eta egoera jasanezina dela. Goiz honetan mobilizazioen bidez eskatu dute egoeraren hobetzea, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan jaso diren protestetan. Bideo honetan pausu bat besterik ez da. Eta enpresak eta Correoseko zuzendaritzak edo gobernuak jarraitzen badute jarrera honekin eta uko egiten badiote gure aldarrikapenei erantzuteari, jarraituko dugu borroka honekin eta gaurko greba egun hau gatazkaren hasiera baino ez da izango. Gaur astelehenarekin amaitu da oposizioko alderdiek Euskal Autonomia Erkidegoko 2023ko aurrekontuen proiektuari osoko zuzenketak aurkezteko behin betiko epea. Eta Eusko Legebiltzarreko mahaiak abenduaren 2
kalifikatuko ditu. Abenduaren 9an egingo dute EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta PP Ciudadanosek aurkeztutako osoko zuzenketak eztabaidatzeko osoko bilkura, baina Eusko Jaurlaritzak atzera botako ditu proiektuaren onarpena bermatuta baitu EAJak eta PSek gehiengoa baitute Gasteizko Ganberan. Negoziazio prozesua azaroaren 9an hasi zen, baina 3 elkarrizketa sorta egin ostean negoziazioak huts egin du. Osoko zuzenketa aurkeztu dio goizonetan, aipatu aurrekontuen proiektuari EH Bilduk, zuzenketa partzialak ere aurkeztu dituzte. Maialen Iriarte Parlamentuko bozeramaileak hartu du hitza ekimena eta gero entzun. Urten aurrekontuen tramitazioak gauza bat argi utzi baldin badu, izan dela batetik gobernuak ez duela akordio batera iristeko inolako asmorik izan, eta bestetik aurkeztu duen aurrekontua onartu aurretik iraungita dagoen aurrekontu bat dela. Gobernua bera, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PS, ari dira orain proiektuan agertzen ez diren neurriak iragartzen, izan garraio publikoaren deskontuak, izan familientzako laguntzak. Hau da, azken batean, aitortzen ari dira euren aurrekontua ez dela nahikoa, motz geratzen dela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarron beharrak asetzeko. Atzoko egunean manifestazioa egin zuten Gipuzkoako hiriburuan, Zubietako erraustegia ixteko eskatu eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrikatuz. Donostiako kursalean ekin zioten protestari, orain bai gelditu elkarrizketa konponbidea lelopean. Prebentzioz gelditu, osasuna eta ingurumena bermatzeko eta elkarrizketa. Bihar bertan, Markel Olano diputatu nagusi jauna, bihar bertan, itzordua jarri, egoera honi, denon artean aurkitu behar diogu irteera. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak abisu horia ezarri du gaur egun osoan, eta biharko asteartea 12ak arte Gipuzkoan zaparrada mardulak eta iraunkorrak izateko arriskuagatik. Izan ere litekeena da metro karratu bakoitzeko 60 litro baino gehiago pilatzea. Itsas nabigaziorako arriskuagatik abisu horia ere ezarriko da gaurko 9etatik astearteko 12ak arte. 4 metro eta erdiko olatuak izango direlakoan. Haizea bizibiliko da kostaldean bereziki eta 80 km/orduko haize ufadak izan daitezke. Kiroletan, Arabako bola jokoa iragana eta etorkizunaren arteko zubia da. Arabako kirol honek ez du zer ikusirik ezagutzen dugun bola jokoarekin. 15. mendean hasi ziren arabarrak aipatu jokoa praktikatzen eta Hamaika Telebistak gertutik ezagutu gura izan du. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batez ere lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. Bertsolaritzan ere Ibarzabalek irabazi du Baionako bertso saioa eta lehen itzuliko puntuak batuta, ia ziurtatuta du Iruñerako sailkatzea, datorren astean argituko da nortzuk ariko diren finalean. Tira Baionalen agurretan, gerlari diruditenak, izaten dira ahuleziak, nun gorde ez dakitenak. Loa, gosea eta umorea, dauzkat lekutik irtenak, beste pixkaten luzatzen zaizkit, itolarri sentipenak. Ze ondo justu hau behar zuen nire nerbiosistema.
Bizkaiko metalgintzako langileek 7. greba eguna izan dute gaurkoa. Aste honetarako deitutako lehena. Gehiengo sindikalak Portugaleten egin du manifestazioa. Azken negoziazioak utz egin ondoren, grebarako deia egin zuten joan zen ostiralean Bizkaiko metalgintzan sindikatuek ez zuten onartu enpresaburuen azken proposamena. Argi utzi nahi dugu oso positiboa ikusi dugula jarraipena, oraindik zehazki datuak edo zehazten gaude, baina esan dezakegu jarraipena 185 ingurukoa izan dela, eta hortaz oso positiboa ikusten dugu. Zentzu horretan, prest gaude borrokan jarraitzeko, prest gaude mobilizatua jarraitzeko. FEBEMek metaleko langilei esan zien avarizioso batzuk direla. Bueno, gogoratu nahi dugu horiek esaten dutenek artetze 8 milioi euro eukiditu etekinetan. Ormazabal taldea 10 milioi, Tekuni bat, Sidenor taldea 25 milioi, eta horiek deitu dute avariziosoak metaleko langile. El seguimiento ha sido, como en las ocasiones anteriores, ha sido muy mayoritario y bueno, lo que está demostrando los trabajadores es separando la producción y la actividad en las fábricas, lo que quieren es renovar sus condiciones de trabajo de una manera digna. Bere aldetik, astebeteko grebari ekin diote Bizkaiko metaleko langilek elak deituta FEBEM patronalak 18. negoziazio bileran eduki nahikorik proposatu ez duela iritzita. Astelehen honetan manifestazioa egin dute Bilbon, hasieran 2 zutabetan banatuta, gero Moyua plazan elkartu eta protesta FEBEM patronalaren egoitzaren atarian amaitzeko. Zentzu horretan, ostiralean eduki genuen patronalarekin bilera bat, nik esango nuke bilera trampa bat izan zela patronalaren aldetik, zeren ez ziren joan negoziatzera, sino que bakarren nahi zuten beraien proposizioa guk onartzea. Orduen, zentzu horretan, patronala pentsatzen bazuen ostiraleko bilerarekin gaur sektorea utzituko zela, ikusi da gaur bertan, hori akats bat izan dela beraren aldetik. Soldatetan urrun gaude, patronalak izaten dau botera adquisitua bermatzen duela, eta hori ez dakit. 114 hori da 4 urtetan, baina ez da urtero KPIak bermatzen, gainera aurreko urteko KPIa erreferitzen moduan ahaztutzen da, eta guk ezitzen dukuna da urtero KPIa. Eta ez bakarrik tauletan dauden laginetzat, zinoke tauletatik gorago daudenak, eta tauletatik gorago gaur patronalago zuen. Soldatetan ez dakit. Egun osoko greba egin dute Trapagarango Amazonen Cyber Mondayarekin. 3 gauza eskatu nahi dituzte gaurko protestarekin, labek zabalduriko ohar batean azaldu dutenez ikusi. En primer lugar, para denunciar que la empresa, el rechazo absoluto de la empresa a cualquier tipo de negociación. No se quieren sentar a negociar con nosotros sin absolutamente ninguna mejora. Para reivindicar también un convenio propio de centro para Amazon Trapagarán, un convenio
de centro que se adapte a la realidad y a las características de una actuación logística como la nuestra. Y en todos los sentidos, en el tema salarial, respecto a jornadas, categorías profesionales, turnos, descansos, etcétera, etcétera. Y también para demostrar nuestro hartazgo, para mostrar el hartazgo de la plantilla por estar cada vez trabajando más fines de semana, cada vez más sábados, cada vez más domingos, sin ningún tipo de incentivo, sin ningún tipo de gratificación, mientras vemos como esta empresa, esta gran multinacional llamada Amazon sigue generando año tras año beneficios económicos estratosféricos. Esperemos que la empresa reaccione y se siente de verdad a negociar con nosotros. Aitzakia berari iritzita greba eguna dute gaurkoa Correoseko langileek ere. Pasaden astean ostiral beltza izan zen eta osteko astelenean egiten ohi den moduan, Cyber Monday deituriko eguna izan da astelen honetan. Hau da, sarean edo online erosketak egiteko eguna. Izan ere, urtean pakete gehien banatzen den egunetako bat da. Eta hain zuzen ere, egun hori baliatu dute Correoseko banaketa zerbitzuko estatu osoko langileek eta Euskadiko Amazoneko langileek greba egiteko. Salatzeko, Correoseko langileon, bai soldata, baita lan baldintzak guztiz jasanezinak direlako, ez esate baterako, azkenengo 10 urteotan, galdu egin dugu, 20% inguruko kopurua gure erosteko ahalmenean, eta horrekin batera ere, lantokietan langileen gabezia sistematikoa da, ez? Lan kontratazio falta izugarria dago, eta horrekin batera lehen prezio etengabeak dira. Astelen honetan egin duten mobilizazioa lehenengoa da, eta Correosen sindikatuen arabera, egoera aldatu ezean salaketak eta aldarrikapenak indartuko dituzte. Guk enpresari exigitzen dioguna da, behingoz eseri behar dela negoziaketetan hasteko, konbenio berri baten negoziaketekin hasteko, izan ere dakagun konbenioa, hitzarmen kolektiboa da, 2011 urtekoa, eta argi dago guztiz zaharkitua dagoela, KPIa edo kontsumorako prezioen indizearen igoerari lotuta egotea gore soldata, hori alde batetik, eta bestetik ere, adibidez egiturazko plaza huts guztiak benetan betetzea, azkenengo mende honetan galdu egin ditugun milaka eta milaka lanpostuen berreskurapena, eta besteak beste asteko 35 orduko lanaldia ezartzea, ez? Amazon Euskadik berriz bere hitzarmena gaur egungo egoerara egokitzea eskatzen du, ezaugarriak errealitatera egokitzea hain zuzen ere. Bi enpresek sektorearen prekarietatea salatzen dute. Abenduaren 14tik 16ra greba egingo dute Osakidetzako azpikontratetako garbiketa zerbitzuko langileek, izan ere, ia 5 urte daramatzate hitzarmenik gabe enpresekin 50 bilera inguru egin ondoren. Ya basta de considerarnos trabajadoras de tercera. Lanuztekin jarraiki zaintzan lan egiten duten langileek grebara joko dute haien lan baldintzako betzeko. Sindikatuek nabarmendu dutenez, inflazio orokorrak oraindik zailago bilakatu du sektoreak pairatzen duen egoera. Beraz, egoera okerrera egiten ari dela ikusirik, asteartean azaroaren 29rako, greba eta mobilizazio eguna iragarri dute LAF, CGT, UNSA, SEAP eta SUZ Sante Sozio 74 sindikatuek. Hitzordua goizeko 10:30 izango da Baionako Merkatu plazan. Aldarrikapen taula bateratu bat plazaratu dute mobilizaziorako deiarekin batera. Hala lehenik eta behin, mugagabeko kontratazio eta titulazio masiboak galde egin dituzte langile prestatu eta diplomatuentzat. Ikaslei begira, kalitatezko prestakuntza eta baliabide ekonomikoak eskatzen dituzte, eta soldatan gutxienez 300 euroko handitzea galdetzen dute, baita berehalako eta salbuespenik gabeko
€183 euroko esleipena ere. Ahoan arras lelopean dator feministaldia asteazkenetik larun batera. Azaroaren 30-etik abenduaren 3 bitartean egingo da kultura feminista jaialdia Donostiako Tabakaleran. Necesitamos básicamente con la naturaleza y lazos rotos entre las personas. Antes de tiempo no poder modificarse. Recogendo en el agua. No las niñez. Gizartean oinarritutako se origina en las fuerzas consagradas y respetadas de la sociedad. Nafarroako auzitegiak sexu indarkeriagatiko sententziak ez ditu automatikoki berrikusiko, ezta zigorrak murriztuko ere baldintza batekin, kondena horiek aplikagarriak izatea lege berriarekin ere. Testuinguru horretan, Nafarroako mugimendu feministak kaleak hartu zituen azaroaren 25ean. Euskal Herriko mugimendu feministaren lelopean beldurra eta kontrolaren aurrean justizia feminista milaka pertsonek hiriguneko kaleak zeharkatu zituzten, bai Iruñean zein Lizarran esaterako. Horren hildora, Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria elkarrizketatu dugu Amaika telebistan. Azaroaren 25erako martxan jarritako kanpaina izan du hizpide eta nabarmendu du aurten gizonezkoengan jarri dutela fokua. Oraindik ere gizartean matxismoa errotuta dagoela dio Elgarrestak, nahiz eta azken urteetan aurrera pauso nabarmenak eman diren. Hori horrela azpimarratu du instituzioek jarraitu behar dutela berdintasun politika gehiago bultzatzen eta gaia sozializatzen. Oso errotuta dago Euskadiko gizartean eta beste kultura guztietan ere. Mundu osoan ezaguna den arazo larria da. Eta nik uste aurrera pausok ala eta guztiz ere, nik uste nabarmena direla, eman ditugunak, azkeneko urte hauetan, bereziki nik uste dut modu berezi batean bizitzen ari gara, berdintasunaren beharra, gizon eta emakumeen artean, berdintasunaren beharra, bazkeneko urte gutxi batzutik eta ona, ez? Berdintasun politikak eta bigarren mailatik nik uste lehen lerrora etortzeko momentua badu, eta nik uste dut aukera hori ezin dugula galdu.
eta tamale sozializazio eredu hori dirau gure gizartean, eta sozializazio horretan nolabait edo gizonei eman zaio violentzia erabiltzeko prerrogatiba, ez emakumeari. Eta, zentzu horretan, sozializazio horretan, ahalduntze prozesuetan, emakumen ahalduntzen prozesuetan, ezaugarrietako bada, ezetza, ez hitza. Eta ez hitza horretan aurkitzen dira gaur egunen eta gizonak, eta hori gestionatu egin behar da, ez? Eta ezetza gestionatu, eta legearen eta pixka bat fokua jartzen du nolabait edo baiezkoan, ez? Emakumen konsentimentuan edo jarri behar dela baitare erreparatu egin behar diegula horri ere. Espainiako Kongresuan bai soilik da baietz legeak eragindako polemika izan du hizpide eta azpimarratu du politizaziotik kanpo egon beharko lukeela gaiak eta azpimarratu du arazo tekniko judizial batengatik ezin dela lege osoa auzitan jarri. Zalantzari gabe, violentziaren arazo sozial honen aurrean, benetan politizazio hortik eta kanpo egotea. Benetan, preokupantea edo kezkatzekoa, kezkagarria izan da, ez, lege honen hasierako ibilbidean, izan duen lehenengo emaitza. Baina nik uste gauzak argitzen doaz, eta, lehenengo azterketa batean ikusi da arazo tekniko bat dela, beraz ezin duguna da arazo tekniko judizial bategatik lege oso bat, lege oso ondo eraiki den eta lege oso bat auzian jarri. Translegea izan du hizpide eta dio birpentsatu egin behar direla jarrera asko, bestelako genero identitateak dituzten pertsonek eskubide guztiak izan behar dituztela eta zaindu egin behar ditugula. Eskubidearen kontuan ere, genero identitate bestelakoak eta hartzen dutenak beren hortasunean eskubide guztiak dituztela. Eta zaindu egin behar ditugu pertsonaren eskubide guzti horiek. Beraz horretan nik ez daukat beste iruditzen zait bide bat egin beharko dutela. Emakumeok eta baitare gure berdintasunean eta generoa ere hor txertatuta dagoena, baina kasu honetan maskulinizazio eta feminizazio horretan eta guk egin dugun ibilbide bezala eta beraiek ere, eta horretan bide lagunak eta ditugula eta gauza asko partekatzeko ere. Aro aldaketa dator Euskalgintzaren Kontseiluan, azken 12 urtetako idazkari nagusi Paul Bilbaok ez du segituko eta Idurre Eskizabel izango da aurrerantzean kargu horretan. Izendapenaren berri emateko bideoan Eskizabelek adierazi du erantzukizunez eta lanerako gogoz eman diola baiezkoa idazkari nagusi kargu hartzeko proposamenari. Adiskidetasunak ez ezik, kezkak eta bizipenek elkartu gaituztela hemen gaudenok, edo aldrebes, kezkak eta bizipenek eraman gaituzte adiskide izatera. Eta kezka eta bizipen hoien artean badaude Euskalgintzarena. Erantzukizunez eta lanerako gogoz esan diote baiezkoa Kontseiluko idazkari nagusi izateko ardurari. Une honetan premiatxua ikusten dut euskararen bizi berritzea eta hizkuntzaren auzia jendarteko lehentasunetara ekartzea. Horregatik, Kontseiluak orain arte landutako bideari segika aliantzetan sakontzea izango da nire jardunaren helburua. Gogoa eta badagoneuk eta beste batzuekin hor bueltaka nabilkigun gai bati heltzeko eta da feminismotik nola hurbildu nazioagintzara. Justu titulu hori jarri diot, ez orain. Zaporeak elkarteak 6 urte bete ditu Lesbosen menu solidarioak eskaintzen eta lehen aldiz lortu du Karatepen Greziako errefuxiatu zelai barruan banaketa egiteko baimena. Elena Ruiz de Azuarekin izan gara eguerdiko magazinean hizketan entzun. Aipatu dugu ez da, lehen aldiz errefuxiatu gunean bertan sartzeko baimena, 6 urte beteta, gainera, sorionak. Hau beste urrez bat izan da ez da? Bai, azkenean, leheno ematen genitun otorduak, baina ezin genuen sartu kanpamendura, ez? Orduan baita ere guretzat oso garrantzitsua izan da kanpamendu barrera sartzea aldegulako ikusi pixkat nola dauden beraiek hor bizi egiten, eta horrela pixkat gure menuak hobeto egokitu beraien behar, guztuetara azkenean dakagulako tratu
edo harreman direktoagoa ez da, eta estuagoa honekin. Zenolako menuak eskaintzen dituzue Grezian dauden errefuxiatuentzat eta jakin da ez, zenolako eskaintza duten errefuxiatu gunetan bertan, zenolako garrantzia hartzen duzuen lanak? Normalean saiatzen geha egunero, normalean saiatzen geha ez, egunero juten geha aldatzen pixkat otorduak, ez, orduan, adibidez, arroza asko gustatzen zaie, beraz beti saiatzen geha pixka arroza ematen, izan leike oi askoarekin, izan leike aragiarekin, egia da, saiatzen gehala beti, saiatzen egiten dugula beti, azkenean kanpuko gehienak musulmanak dira, beraz, beraien aragia halal izan behar da horren baita ere gu pixkat, aragi horrekin egokitzen dugu ez, eta gero, nutrizionalki ez, barazkiekin, eta nutriente, pasta, arroza eta gauza horiek, orduan honekin pixkat saiatzen geha, beraien elikagaia, elikazioa edo, pixkat, ondegote bat kubritzea behar gutxienekin. Izan ere, zuek eskaintzen duzuenaz gain, zer da jasotzen dutena? Lehen zegoen catering ofiziala edo, eta lehen ematen zituen 3 otordu, osea, gozari, bazkari eta afari. Gu sartu ginenean kanpamendura, kendu zuten. Orduan, oraintxe bertan, adibidez, batzutan ematen dute otordu bat, eta beste batzutan ez dute ezerrez ematen. Orduan, karo, guretzat oso garrantzitsua izan zen, azkenean gu sartzen ginen, eta gu bai otordu bat ematen dugu, baina gero beste 2 otordu eman berria. Eta gu berez ematen dugu, zuek ez dezutela ematen, ez dezutelako ematen, ez? Orduan pixkatzan, guretzat oso mezu edo oso larria da azkenean, estatua, ez? Bazkari edo afaria ez ematea, soilik nolaia dakazute bat, ya está cubierto, claro, behar dute guk, hemen Euskadin guztiak dazkagu 3 otordu ez, eta gero merienda edo zakize, baina esan nahi, behar dute 3 otordu horiek izan, eta oraintxe bertan ez dakate, ez dute ematen. Prezioen igoerak zenolako eragina izan du zuen jardunean? Nabaritu egin da azkenean, gizarte osoa nabaritu dugu, ez, prezioen igoera, orduan, karo, guk elikagaiekin lan egiten dugula, nabaritu dugu asko, eta, sobretodo, nabaritu duguna da, gizartea azkenean, dualitza gutxigo egiten dula azkenean. Beraiek baita ere, egoera larrian dauderako beraien etxetan, eta zein dute hainbeste lagundu, baina, karo, gero guk, zesaten dugu, naiz eta guk oso egoera larrian egon, imaginatu nola dauden besteek ez, errefuxiatu kanpamenduen dauden pertsonak, orduan, eragina izan du, baina, pixkat guk aigea saiatzen ez, mezu hau bidaltzen, larria dela guztiontzat, baina beste batzuentzat are gehiago. Eta gu saiatzen aigea forma guztietaz, pixkat honi frente egitea, ez, aldegun moduan. Gainera ezin da, elikaduratik hasten dela osasuna ere. Ez dakit errefuxiatuen osasunean eraginik izan alduen zuen jardunak, lehen aipatu duzu ez, 3 otordurik ez dituztela bermatuta, horiek bermatzen zaiatzen ari zaretela, gainera elikadura osasungarri baten bitartez, ez dakit dagoeneko datuak dituzuen honen inguruan. Datuak bere zenbakiak ez, baina bakigu azkenean jendea urte asko daramatzala kanpamendu hauetan, orduan badaude gaixotasun kroniko batzu bat, izan leike diabetesa, izan leike zeliakos, izan leike tensión alta, gauza hauek ez, orduan bakigu eta frogak daude eta estudioak daude, ikerketak daude eta guzti, elikagai on batekin edo osasuntxu batekin aurre egin dezaketela gaixotasun hauei, orduan pixkat hau da gude ideia, pertsona bakoitza baldin badaka otordu onta nutritibo bat egunero erresago izango dela gaixotasun hauei aurre egiteko. Azkenean gero, gaina errefuxiatu kanpamenduetan dauden pertsonak ez dakate guk hemen ezagutzen dugun medikura juteko askatasun edo aukerak ez, orduan karo, ezin dia gaixo jarri, aldia baina, oso zaila da eta oso egoera larrian jartzen dira, orduan saiatzen geha, pixkat gaixotasun hauei aurre egiteko prebentzioarekin, eta prebentzioa lortzen dugu, nutriente eta vitamina eta gauz guztiek hauetaten otorduekin. Elena, otordu ez gain, ez dakite, negua etorriko da, hotza etorriko da, badakigu zenolako hotza eta elurteak izaten hori diren Grezian, aurtengoan hasiko duzuen neguko arropen bilketa edo horrelako proiekturen bat? Pentsau genuen, baina azkenean ez dugu egingo, azkenean hoxe. Egia da beste urtean egin genula oinetako bilketa bat, eta oso ondo atera zen, baina eske aurten abaritu dugu, guk berez behar duguna dela elikagaiak, orduan aigea pixkat hortan enfokatzen ez, egiten dugun
ekitalde edo aktibitate edo bilketa guztiak izatea pixkat elikagaiekin. Azkenean, badaude beste elkarteak aldutela beste bilketak egin, eta guk aigea pixkat hoxe, enfokatzen hortan, badakigulako baita ere jendea oso egoera larrian dagoela, eta ezin diegula hainbeste eskatu, ez? Orduan pixkat hortan gaude. Gai aldatuta elikadura burujabetzaren alde eta makrotxaldeen aurkako manifestazioa egin dute larunbatean Iruñean. Batetik salatu egin nahi dugu hemen Nafarroan sektore agroalimentarioan dugun errealitatea. Naziarteko merkatuari oso lotuta dagoen sistema bat, oinarrian daukana nekazaritza eta beltzaintza industriala, inpakto oso larriak dituenak ingurumen arloan. Batez ere lurraren eta uraren kutsaduraren arloan. Eta honekin batera aldarrikatu nahi dugu beste eredu bat, beste elikatzeko eredu bat posible dela, elikadura burujabetzan oinarrituta, eta horretarako eskatzen duguna da administrazioa, politika publikoak egin ditzan, transizio bat egiteko, bertako elikadura sistemak eraiketzeko, ingurumena zainduz eta herritar guztiei elikadura osasuntsua bermatuz. Stop agroabeltzaintza industriala, elikadura burujabetza orain. Eta asteburuan jazotako proteste, Zubietako erraustegia ixteko eskatu dute ehunka lagunek. Donostian aldeen arteko elkarrizketa bat izan dadila galdegin dute auziari irtenbidea bilatzeko eta grinez nabarmendu dute ez Gipuzkoako aldundiak, ez eta Jaurlaritzak ere ez dutela hitzabete. Zubietako erraustegiaren arira Donostian kezka da nagusi. Arkaitzerrekan, airean eta inguruko lurretan agertu den kutsadura medio larritasuna azpimarratu du Gurasos elkarteak. Iragan asteburuan manifestazioa egin dute Gipuzkoako hirian, erraustegia ixteko eskatu eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrekatuz. Donostiako kursalean ekin zioten orain bai gelditu elkarrizketa konponbidea lelopean. Prebentzioz gelditu, osasuna eta ingurumena bermatzeko. Mobilizazioak babes zabala izan zuen, besteak beste bertan izan ziren eguzki ekologistak martxan eta Greenpeace talde ekologista, Comisiones Obreras, ELA eta LAB sindikatuak eta Ulia eta Gros auzoko bizilagunen elkarteak. Ehunka lagunek babestu zuten Gurasosek eginda zuen deialdia eta hiritarren artean arraunlari eta surflari mordoa batu ziren. Antolatzaien arabera 3.000 lagun elkartu ziren protestan. Erraustegiko substantzia toxiko-kimikoak bertako ibaietara eta lurpeko bidetara isurtzen ari direla salatu du Gurasos elkarteak. Hain justu Añarbeko saneamendu sarearen bidez isuri toxikoak Arkaitzerrekatik Monpas ingurura desbideratzeko asmoa agertu dute Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko arduradunek. Hala Zurriola hondartzako itsasoa kutsatuko litzateke. Testu inguru honetan, erraustegiko matxura konpondu arte behintzat, funtzionamendua etete eskatu dute. Arantxa Tapia ingurumen sailburuak pasaden asteartean onartu zuen Eusko Legebiltzarrean erraustegiak ez duela labea gelditzeko sistema automatikorik, atmosferara isurtzen diren sustantzia kutsatzaileak gelditzeko aktibatuko denik. Garraioaren bueltakoei helduta berriz goizeko lehen ordutik Andoain eta Pasaia arteko tren zerbitzua etenda egonda eguerdiko ordu bat arte. Euskal Trenbide Sarea Donostiako Atotxako geltokian egiten ari zen lanen amaiera atzeratu egin delako. Egoera honetan goizean autobusik ere ez dute jarri aldiriko tren horien ordez eta milaka pertsonari eragin die intzidentziak. Gaurtik goizetik abian beharko luke Donostiako Atotxa behin-behineko geltoki berriak, baina Renferen Andoain eta Irun arteko aldiriko trenen zerbitzua etenda egonda eguerdiko ordu batak bitarte. Dagoeneko normaltasuna da nagusi geltokian. Arazoa non? Bada estazio berria egokitzeko lanak direla eta itxita egonda Andoain eta Irun arteko zerbitzu asteburuan. Eta lanak egiten ari den Euskal Trenbide Sareak gaur goizalderako garez lanak amaitu ez zituenez eta HT-ko lanetan ere arazoren bat izan denez, tarte hori itxita mantentzea erabaki dute eta hortaz zerbitzurik eman gabe egon dira. Hori ala milaka bidaiari lanera edo ikastetxera heldu ezinik geratu dira. 10 eta 11.000 pertsona ingururi eragin dio intzidentziak.
Gainera aldiriko tren horien ordezko autobusik ere ez da jarri. Baina esan bezala dagoeneko zerbitzua bere horretan da, hala adierazi du Adifek Twitterreko kontuan, goizkora pilatxuaren ostean. Gauzak horrela geltoki zaharra itxita mantenduko da eta Nasetara Tabakalera ondoko plazatik sartu beharko da. Iñaki Arriola garraio sailburuak iragan astean nabarmendu zuenez, behin-behineko geltokian martxan jartzeak aukera emango du jatorrizko geltokiaren eraikinaren eremuan eta gaur egun zerbitzuan dauden trenbide eta Nasetan jardutea eskatzen duten obren eraikuntza fase hauek garatzeko. Behin-behineko geltokiak 1200 metro karratuko azalera du eta obren ondorengo faseetan berrerabiliko da Atotxako geltoki berriaren behin betiko lurpeko atariaren atal bat bezala. Irailaren amaieran Lakuako gobernuak ofizialki onartu zuen ez dela abiadura handiko merkantzien garraiorik izango Gasteiztik Burgosera eta muga igarotzeko ere ez dela egongo. Jakin ondoren Unai Fernandez de Betoño EH Bilduko legebiltzarkideak Iñaki Arriola lurralde plangintza eta garraio sailburuari galdetu zion ea zer aurreikuspen zituen Lakuako gobernuak AHT-erako salgaien garraioaren mugimenduari buruz eta azterlan horien kopia bat ere eskatu zuen. Sailburuaren erantzuna honakoa izan da, Euskal Y-koa estatuaren azpiegitura bat dela eta Eusko Jaurlaritza plataformako azpiegituren zati bat eraikitzera mugatzen dela. Euskal Y-koaren eraikuntzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako errepideetatik aterako duen ustezko kamioi kopurua hasieratik izan da Lakuako garraio sailburuak behin eta berriz erabili duen propaganda elementu nagusietako bat. Ordea, Lakuako gobernuak uztailean erabaki zuen Ezkioko AHT-ren geltokia eraikitzeko kontratua bertan behera uztea, ez baitu uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte eta kontserbazioa orduan amaitzea baino garestiagoa izango litzateke. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik eta AHT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkioko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Berez obrak amaitu da izan beharko luke. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren sailak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuen Iñaki Iriondo kazetariak naiz hedabideen jakitera eman duenez. Euskal Trenbide sarea kontratua bertan behera uztea erabaki omen du ez baituelako uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestago izango litzatekelako. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentzelanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskaliaren konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea Ezkiokoak. Donostiako udalak etxebizitza ilegal bat eraikitzea onartu duela salatu dute hainbat eragilek. Igeldon etxebizitza bat eraikitzeari ekin zitzaion 2020ko urte amaieran hainbat eragileren arabera ilegalki eraikia, baina Donostiako udalak martutenen desjabetutako baserri bat 8 kilometrora Igeldon berreraikitzeko baimena eman zion jabeari. Sareetan zabaldutako zurrumurruen arabera Xabi Alonso futbolari ohiarena da. Igeldon etxebizitza bat eraikitzeari ekin zitzaion 2020ko urte amaieran. Hainbat eragileren arabera ilegalki eraikia. Martutenen desjabetutako baserri bat 8 kilometrora Igeldon berreraikitzeko baimena eman zion Donostiako udalak.
Igeldoko Etxeberriak Goiatz Berri baserria ordezkatuko du, Martuteneko ukendotegi bidekoa, ahatxeterako desjabetzen ondorioz desagertu zena. Horren ordezko Txalin mendiaren magalean eraiki da txaleta, ur deposituaren ondoan eraiki ezin omen den nekazal lurretan. Horiala Igeldoko Herri Kontseiluak Donostiako udalera jo du obra horren aurka. Obra hori irregulartasunez betea zegoelako. Gauzak horrela epaitegitara jo dute Ieltxo Kultur Elkarteak eta Aritzalde Naturzalen Elkarteak, Herri Kontseiluaren babesarekin. Donostiako udalak ordea adierazi zuen kasu honetan legeak aukera ematen duela desjabetutako beserri bat beste batekin ordezkatzeko, baldintza bakar batekin. Lurzorua babes berezikoa ez izatea. Hain justu Aritzalde Naturzalen Elkarteak urteak daramatza Igeldo Mendizorro zonaldea Europako Natura 2000 sarean txertatzeko eskatuz. Horrela balio naturala kontserbatzeko aukera egongo litzateke. Salatutakoa bezalako jarduerek kalte larria egiten diote natura eta landa inguruneari. Eta zuzenean eragiten diote ingurumen babesa ezartzeko beharrari. Irregulartasunen artean egongo lirateke alde batetik, Donostiako udalak desjabetu den baserri bat eraikitzeko lizentzia eman duela, baina eraiki dutena ez dela baserri bat, txalet moderno bat baizik. Bestetik baimendutako eraikina 1145 metro karratu dituen txaleta da, eta ez du inguruko baserri tradizionalen irudiari dagokion legezko bete beharrik betetzen. Eragileek beste hainbat irregulartasun aipatu dituzte. Guk Igeldoko lurra babestu nahi ditugu, eta baita Euskal Herriko beste inguruetakoak ere. Sare sozialetan zabaldutako zurrumurruen arabera, Xabi Alonso futbolari ohiarena da Igeldon eraiki den txaleta. Testu inguru honetan txalingo obrak bertan bera utzi ditzatela eskatu dute eragileek etxebizitza bota dezatela eta udalak emandako lizentziak baliogabetzea. Euskal Herria Baik azaroaren 26an Baionan bukaera eman dio, joan den uztailean ezagutzera eman zuen lehen kongresuari, arrakasta handiarekin iragandela adierazi du ezkerreko abertzaleak biltzen dituen mugimenduak, Lapurdiko hiriburuan ikusi den irudiak islatu duen gizan. Goizetik Baionako elkarteen etxean prestaturiko gela jendez betea zen, eta egin diren bozketetan 235 kidek parte hartu dutela jakinarazi du EH Baik. Hilabeteotan eztabaidagai izan duten eta alderdi abertzalearen ildoa marraztuko duen aitzinagoaz txostenaren 100% babesa jaso du militanteen artean. Azaroaren 9 eta 10 artean, antolakuntzaren txostena 67,5% babestua izan ondotik, kongresuak ondoko 4 urtei begira arituko den zuzendaritza berria ere argitara eman behar zuen. Aurpegi berriekin eta kideen 84% sustengoarekin 13 lagunez osatuko da. Hegoaldean ordea Mikel Zabalza herri ekimenak gutun bat bidali dio Denis Itsasori duela 2 urte Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaria Donostiako udalak Zabalzari egin zion omenaldian izan zen eta han Itsasok adierazi zuen keinu pertsonal bat zela hura eta Madrilen jarrera aldaketa bat zetorrela, horregatik eta ikusirik jarrera aldaketarik ez dutela sumatu, galdegin diote Zabalzarekiko konpromisoa har dezala eta Madrilek poliziaren indarkeriaren biktima gisa aitor dezala. Hemen elkartu gara Mikel Zabalza bergogoratzeko eta berarentzako eta beren modura tortura zein estatuarengatik eratorritako beste indarkeria mota jasan dutenendako aitortza, justizia eta erreparazioa exigitzeko asmoz. Egun hauetan, Nafarroako torturatuen sarearen ahotsetik ere zenbait datu ezagutu ditugu. Dagoeneko 851 pertsona torturatu eta 1040 tortura kasu identifikatu dituzte eta oraindik ere lan horretan dabiltza. Zure senide desagertuan non dagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurditzen denean. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea.
jarrai dezagun Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atsedenik ez. Gora, Mikel! Kulturara salto 2023ko urtarrilaren 6an Ertzainak taldeak agur esango du betiko Gasteizen. 2019an Josuk eta Garik Euskaldunean eta Kafe Antzokian zenbait kontzertu eskaini zituzten, pandemia eten zituen euren planak eta orain berreskuratu dituzte. Sarrerak hurrengo azaroaren 30ean salgai egongo dira. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitor Menagozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain bueltan daude Gari, Josu eta Txanpin. Orain bai agur esateko, abenduaren 16an eta 17an beken izango dira eta azkeneko emanaldia Gasteizen izango da. Urduri, ez? Gasteizen izan da urduri ez nuke esango ez. Ez azken finean gure irian gare, eta guretzat importantea da egun horri olako amaiera borobil bat ematea, egitea, gauzatzea, eta horretan sartzen nahi gara gure indar guztiak. Nahi dugu Euskararen festa bat izatea, nahi dugu 80 hamarkadan bizi izandako mugimendu sozial, artistiko, potente hori baitaren nolabait eskutik ekarri, ez? Egun horretara, eta gehien bat partekatzea emozioak danon artean. Hore bat halako erantzuna jasotzea, Ertzainak orain dela 30 urte desagertu zala, eta oraindik ere ikustea halako erantzunak nik esango nuke oso positiboa dela ez guretzat, baizik eta euskal kulturarentzat. Kontzertu berezia izango da eta hainbat gonbidatuak izango dira. Besteak beste Mikel Urdangarin, Inigo Etxezarreta eta Oiane Perea. Kontzertua urtarrilaren 6an izango da Gasteizko Mendizabal auzoan karpa klimatizatuta jarriko dute 20.000 pertsonarentzat. Gonbidatuek emango diote hasiera ekitaldiari eta gaueko 10etan Ertzainak taldearen txanda izango da. Ertzainak taldeak izugarrizko laguntza eman ziola eta izugarrizko bultzada eman ziola Euskarari Gasteizen. Azaroaren 30ean sarrerak salgai egongo dira goizeko 10etatik. Kiroletara salto, Arabako bola jokoa iragana eta etorkizunaren arteko zubia da eta horixe gertutik ezagutzera hurbildu da Hamaika Telebista. Arabako bolatoki gehienak eliza, udaletzean edo herriko tabernaren ondoan kokatzen ziren. Izan ere, kokagune estrategikoa zen jendea erakartzeko eta kirola bultzatzeko. 18. mendera arte etzen lurraldean finkatu, eta 19. eta 20. mendeetan lurralde osoan zehar zabaldu zen. Gaur egun 650 parte hartzaile daude, gehienak Arabako lautadako herrikoak. Federazioak kirola indartzea eta bultzatzea du helburu nagusi, zehazki gazteen artean. Historiaren arabera esaten dute 15. mendealdean ja jolasten zen, baina gehienetan jolastu denean izan da 19. eta 20. mendealdean, ja finkatu zen gehiago herri guztietan. Estatu Batuetako boloak ez dauka zerikusirik, hemen bakarrik bola txiki bat, 2,5 kiloen arteko pisua dauka, eta 4 bolo besterik ez daude. Eta normalean kokatzen zara ohol batean, eta bota behar duzu bola, 20 metroko luzaera daukan ohol baten gainetik, hasieratik bukaera daño joan behar da horren gainetik, eta bota behar du hor azkenean kokatuta dagoen boloa. Eta horrekin bota dezakezu beste boloak, eta bolarekin aurrera doan bitartean ere bai. Ezkerraldean daude 2 bolo kokatuta eta eskuinaldean badago beste bat. Orduan, bolo bakoitza dauka bere izena, eta lehenengo bota behar duzuna da, oholaren bukaeran dagoen bolo hori. Pizkat, besteak baino pizkat lodiagoa da. Eta, bueno, bolo hori
kanton deitzen da, eta hori da garrantzitsuena. Hori botatzen ez baduzu, besteak ez dute zertarako balio. Badaude txapelketa batzutan 6 bolo botatzen dituena, jokalari bakoitza 6 bolo botatzen dituena, gero badaude beste batzuk 3 bolo, besterik ez dira botatzen, eta hori txapelketaren arabera. Gero txapelketa batzuetan 6 pertsonak botatzen dituzte, beste txapelketa batzuetan 5 pertsona, beste bat adibidez emakumeen txapelketetan 3 emakume dira parte hartzen dituztenak, eta umeen edo gazteen txapelketetan 2 gazte parte hartzen dute. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batez ere lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. 12 urte bete arte ezin duzu jolastu. Orduan, edo zure senideren bat jolasten du, edo zaila da jendea erakartzea. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan ETS taldearen guretzat kantuarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, hamaika.eus atarian. Bihararte. Gorputzeko azal guztia zeharkatzen, gerritik elduna zazu gaur bekaturik ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia, goxo-goxo itzegidazu dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat, gorde ditut musu eroenak, guretzat, debekatutako jolasak, guretzat, amaiera gabeko bidean, gau bakoitzaren ostean dator, egu sentirik ederrena, orain bizitza guretzat da. Kontatu dizki zure taupaden sekretuak, bai, gau honetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte, zure esku